egia esan giroa nahiko argi dago, fresko, baino umela, baino giro ona. Aurreko egunetan askoz belaino itxigoa onda eta hotz desente handigoa, bai, trinkoa, egun guztinia belainotan, baino gaur argitu du. Gaur gauean haizea ibili da, eta orduan aste hauetan generaman belaino guzti hori eraman du. Agian egunean zehar egiten duela nahia hori badu edo igo nahia, baino ez. Sartzen da eta sendua da, pisua, esango nuke dela ere. Sartzen sartzen da, bai, trinkoa da, ilun egoten da, argiare jeisten da, baju egoten da, bai. Egunean nabaritzen da, bai temperaturan eta zuregan ere, belainoak ezurretaraino sartzen da eta ez dizu uzten ateratzen hori. Ezetasun batean zaude beti. Belainoa sartzen da, hor Garez eta Urbasalde hortatik sartzen da. Ni hemendik 8 kilometrora bizi naiz, eta orduan bat askotan gorago dago, pixka gorago, orduan han zera dago, guzkitsua, argia goizean, zen guzki bat nik igual ez dago. Eta behan ja ikusten da laino itxaso bat, ez? Orduan ez dakit nondik etortzen den, baina gehiago irauten du hemen ondoko herrieta baino. Fisikoa da, zeren hotza sartzen zaizu, esan dudan bezala, barneraino sartzen zaizu eta hor geratzen da. Claro, azkenean Tafalla hiri bada, ez da handia, baina hiri bada, eta kotxe asko eta kutsadura guzti hemen gelditzen da. Temperatura egoten da 0 eta 5 gradu artean, hortik gora ez da igotzen. Hotza, egun osoan hotza, eta gauetan ere izotza egin izan du, naiz eta belainoa izan eta oso zaila kentzeko izotz hori.